Egun hon, nintxoa, sarzite kafea tentzat. Bo, hor dian, Euskal Txerriarekin instalatzeko gugoa duzu. Eta nik konatuko dauzut, nola egin nuen. Lehenik izan nintzen, Arno, Arno mentenuen Euskal Txerri elkarteko kide dena. Eta berarekin, AOP marka aipatu ginoen. Bonjour Kéiet. Bonjour. Bah, oui. Oh. Alors, euh, qu'est-ce qui t'a amené euh, à travailler avec l'AOP Mais quand j'ai commencé voilà, avec, euh, avec le quintois, ce n'était pas une AOP. On faisait du porc blanc, du porc rose. Et voilà, donc la conjoncture n'était plus favorable pour le petit naisseur que j'étais. Et, et je me suis dit, pourquoi pas, pourquoi pas faire du cochon, du cochon local. Et donc, euh, voilà, je me suis rapproché de la filière et, et j'ai découvert ce que c'était une AOP. Je ne savais pas ce que ça représentait et, et j'ai appris à connaître mon territoire parce que l'AOP est, est un territoire c'est le Béarn, le Pays Basque, un peu des Landes après un cochon, un du Pays Basque, une qualité de, de vie parce que ça a changé quand même euh, notre vie de famille. On consomme local, c'est presque un art de vivre. Enfin, je ne dirais pas que c'est que ça, mais bon, ça fait partie. Alors voilà, là, je vais te Montrez là, les cochettes, je les ai reçues, je les ai mises sur paille. Et c'est quoi là, les cochettes Les cochettes, c'est les futures truies reproductrices, elles n'ont jamais fait de portée. Ah oui d'accord. Voilà, alors au lieu d'aller en parlant c'est des animaux qui ont été sélectionnés pour faire des porcelets. Dans les filières classiques, on était juste des éleveurs lambda, avec l'AOP quintois, eh l'aspect humain est, je pense, au centre de, de notre AOP. C'est une histoire d'homme. Donc pour moi, ça a été un choix que j'ai dû faire, qu'on a fait en famille et qui a été très important. Et euh, qu'est-ce qui te garantit le quintois dans... Après, voilà, de, comme je disais, une histoire d'homme, eh il y a des, des assemblées générales, eh bien, on décide, on fixe des... On discute pour le prix de, des porcelets, le prix des charcutiers, un prix équitable pour tous, pour le producteur, pour euh, les transformateurs. Dans mon exploitation, j'avais des terrains en pente, des landes, des forêts. Donc j'ai fait passer l'INAO pour à, agréer tous mes parcours d'engraissement. Euh, c'est quoi l'INAO euh... Alors l'INAO, c'est l'Institut national des appellations d'origine. C'est lui, c'est un technicien de cette agence qui passe sur notre terrain, qui, qui nous dit oui ou non si on peut faire du parcours d'engraissement. Et, et là-dessus, il y a quand même un cahier des charges qui nous dit la quantité de cochons qu'on peut mettre à l'hectare. Pour une prairie, c'est 35 cochons à l'hectare, et dans la limite de 40 cochons par lot d'engraissement. Après l'AOP, qu'est-ce que ça apporte dans notre vie de tous les jours Ça apporte une fierté. Chez moi en tout cas une fierté d'élever des cochons dans, quand on les voit là vivre leur vie. Moi je suis très, très fier d'être dans cette filière, d'élever du quintois, d'être dans une, dans une AOP. Et voilà, moi ça a changé ma vie et ça a changé la vie de ma famille. Après, pourquoi tu viendrais faire du quintois Eh bien, parce que ça vaut le coup. Ça vaut le coup d'avoir une AOP dans son territoire, ça vaut le coup d'élever de, de des cochons autrement. Ces porcelets, on les amène dans les par où on les livre chez les engraisseurs dans un parc carré et ils deviennent quintois. Ça veut dire que là ils ne sont pas quintois pour l'instant. Non, c'est des porcs basques et ils deviennent quintois au fur et à mesure qu'ils avancent en âge, qu'ils sont mis dans les parcours d'engraissement en plein air. Ah d'accord. Il y a tout un savoir, le, la naissance, c'est magique. Il y a la conservation de la race, après il y a l'élevage, la, transforma la transformation, tout ça. Quand tu es dans une AOP, ben, tu es au courant de tout ça, tu... On sait où on voit nos produits, où part notre produit. Voilà. Après, voilà, il y a la finalité des leveurs. Ben, une fois que le, que le charcutier il est arrivé au bout qu'il faut le, le vendre. Oui, c'est un pincement au cœur, mais c'est notre, notre métier des leveurs. Il faut qu'il aille euh, continuer son chemin. Pour que les, les autres en profitent. Hein. Mais après, il y a une passion. Il ouais, y a la passion de l'élevage. Il y a, il y a... je sais pas comment te, te dire, mais ça, ça fait plaisir. Enfin, moi, j'aime, mon métier, j'aime élever du porc basque, ouais. Du quinto. A ope a écouché un dautek. Gueyago intelechatounis. As kunsa eta l'ambidexariborus. Eta horren dako, uh, Mario Jarzabalen ikustera joan uh, azparnen, eta berak uh, sortzaile egiten baitu. Egun daun, Mari? Adio, Kaiet. Tuntza. Mari, presentatzen aldatazu eta zure txaldea? Uh, bai, bon, diadanik ez da, ene txaldea, uh, aitaren txaldea da, ni kanpoan lanian harin Uh, gure txaldea, pixka bat atipikoa da, uh, ez ditugu, ahdi, uh, esnetako ahdiak, ariagitazko ahdiak ditugu, beheun bat ardi uh, eta bildotx uh, gizenak egiten ditugu. Eta gero, baditugu, uh, kintua uh, sehiak, uh, ez dugu uh, gizen ze partea egiten. Hala. Eta rogoita uh, bost zehama uh, baditugu, Hala, gutxi gora bera. Nola egiten duzue uh, ahazaren... Uh, babesteko fili jana. Egia lan handi bat dela, duela ogoi urte aita hasi zelarik, uh, ahaza oinok hasik galduazen, eh, konsanginitate arazo hainitz baziren. Orain eginden lanarekin uh, aize hobekiago da, ez eh, ditugu mal formakuntza horiek eta ikusten zerrikumen gehinen, eta sifre bat zuen emaiteko, uh, bat abestea da sei zazpi sejikume uh, be, uh, be ditugunak ametaik. Beraz hiruetaik uh, bada alere uh, hobekuntza handi bat. Zehamak eta aketzak familia desberdin bat zuetan sailkatuak dira eta ez ditugu ze jama guziak uh, guziekin estaltzen ahal. Eta hor uh, ez dugu guk uh, hautatzen uh, filiexako teknikalariak edo lize uh, emaiten daukute dokumentu bat eta dokumentu hortan idatzia da uh, konsanginitate tasa eta horren bidez guk egiten ditugu uh, estaltzeak. Be, hemen dugu uh, papeja uh, filiexako teknikalariak igortzen duena, egaiteko soin uh, sejama, soinak etzekin uh, alden. Zer dira ofizio horren abentailak? Uh, ba uh, abentaila desberdin batzu, lehenik uh, lanaren antolakuntzaren aldetik, uh, plantan emaiten balimada konduitan band delako bat, antolatzen algira, badakigu noiz erdiko diren zehamak, noiz estaldu beharko diren, beraz bakantzak hartzen algira beraz sexikia hortako untsa da eta gero lanaren aldetik ez da bait ezpada fisikoa euh, kabalak goxoak dira ez dira bortitzak ez dira bait ezpada itsuli bea jardiak bezala iteko, edo holako gauzak beraz egia lana goxoa dela Gero izaniz eta Jacques Labiden etxaldera, Eta berak, badu beste antolaketa bat, bizinki interesgahia dena, nun kanpoan azten dituen zehamak eta han sohtza azten kipiak, eta bera suskunen bizi da, eta arat izan nintzen. Ni hori sekatzen ez piskat, ez dakit e, sohtzaile edo nahi dutan egin, e, zuk zeiten duzu hemen. Ben, ni hasi gizenta, gizentaz denenik, eta gio semia egin, eta semiak e, pusatuik, eranta um, sortzale berginila in, bergintila guan xerriak ukan gure gizentzezko egitan. E, zu nola hasi zira basmen beste zaite lehen, ala Euskal Xerria ekin hasi zira baizik? Bai, behintien bai, eta behiak, behi horriak lehenik, behi horriak eta ardi ez naunak. Ahatik egu kantu, ahate ingesatzen izan gira, eta gioesko txerria eginda. Eta hien erteko, lauetaik maitena esko txerria

eta e, berozian eta zerria kesu abroboaren eta eta ura denen siatzen eta eta hini eto, sonik ura behar zila eta hini eto, boh, hori brim, brimifizator kipiatzo eta behar guzti ze lana iten horrek, ze nola, boh, arrongo esatzen du, arrongo, ah. Hai, freskutasuna ah, atxitzen du eta... Hori gure zela, hori dusha gehiago, atxetan dusha. Yeah. eta auto hori eh, kanpoan egitea, zertako, eh, eta egeski ari zirea lanean. Uh. Eh. Ez gira, eniz deliberatu, egin abite eginen eta lehenko att likian iten eta eh, sortzale, so so, so Ta semia egin mintzatu, belek eta izan, ta semia grandu, ez ez, behar egin eta sohtzale izan, berzela zela kamponin. Eta obekio heldu ba, unx, dira, txipiak, untsa ba, dira eta hola? Ba, ba, haiz, dira, bizigi goizik atatzen dira, kanpoat. eta haiz, nola dut, baute beste mitxat. Bai joiten dira otsita peti goiti joiten dira ahont, ahont, eh, tipitik eh joiten dira usatuak dira berantago gizen gizen tasteko kanpoan batare, batare. Eh. intzuten dut intzuten dut angresamendian joiten dira ik eta nsegia bautela ba, ba, ba mitxa bautela ez dakit zenako berba zeurik entako kanpon sortio dela kotza bai on gipasten dute bai ilaite pareat bagnia mena me, ainan Amatik mena gio berriz kanpo egiten dira, bautea ez dute esekulan galdia, lehemiziko uh, ataldiek ez dute esekulan anazten. Hai. Eta um, bizitzeko aski baduzu, nola no da? Bon, ono behar ba, hasi aski berriak bera, behar gotxei go da erteko, mena, bon, enetako kasik, kasik zehorniz, bizitzen dela, gio sortzaleikin, Berroi, berroi eta amar, uh, bertuzu hankesa mendian ukan parkeak. Bai, lau behantzu, lau bors balimatu zu, posible da. Hene ah. posible da zeiten entia. Ah, so, ouais, bizitzeko behar ditazke biak? Eh, biak luto. bai, bai. Eta ah, egin erren hautzot, hauzat, uh, beste, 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 baute launtzekin bizi gira. Eta ikusten dut, uh, ben, enetako, kasiko zehorniz, kasik, kasik, eskoatxerria ekin, launtzai gabe. Diru laguntzai gabe. Diru, laguntzai gabe, gornamenoko diru laguntzai gabe. Eta inan dola zaita, eta eko gila. Eta, hain gauza entesgahi ikusi ondotik, eh, ikusi dut elkarte eh, lodi bat gibelean, eta horretaz gehiago mintzatu nintzen bastien garratekin, eh, bihar noan bizi dena, lurdi xerena, eta berarekin kolektiboaz mintzatu gira gehiago. Hor duan, zu zira eta kintuak uh, eh, zer dauzu?

Ados, eta beste uh, azaleekin ahi mehanetan zirezte, uh, elgar laguntzen zizte? Ba, ba, bai, uh, ba, filiera tipi, uh, tipi bat gutuk, eh, bai, horro alkar ezagitzen gutuk, eta, eta bai, uh, trukatzen diagu, bai, urtian zehar, uh,

tipidanik eh, entzun diat amini bat uska, eta bon, gero diat, eta ahra ikasi diat e, gai eskolan, eta, ah, eta filieran ebai, bilkuetan, eh, bilkuetan, eta bai. Zenta bai, filiera hortan eh, eta e, bai, iditzen zitak eh, gaisa huna dela. E, um, Zuru uste zoma beharko dut uh, instalatzeko eta formatu izaiteko? Boa, ez inkiet, uh, formakuntza, fin, formatuko hiz uh, denboa ekin. Uh, Kolektiboa iesker, uh, bat ditugu formakuntza hainitz, uh, uh, adibidez be, um, etxalte bisita zumait, be, uh, dagun hilabetin suskunen bezala, Uh, Nik beldur dut, uh, pixka bat, uh, buruz, ez dakit, uh, xehiak segidean, uh, segidean txalduak izanen dira, ala dut, uh, elkartek el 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 lagunduko nu. Bai, bai, bai. En fet, uh, badadenetaik, badade uh, batek uh, nahi die transformatu eta xaldu, eta bestek, uh, be, uh, edo gizentazi. Xortazi edo gisentasi senta euh, si naïf et naïf, et bien, euh, badié par la chuchotante euh, sh filière chaltsia, filière, et euh, qui euh, n'a euh, le relais à minibus euh, court à et à qui sent Voilà, et à et à pressionner finca tukdia, ordine est euh, un problème euh, avec les hortens. Uh, euh, voilà, bacocha. badaki uh, ze presioan salduko uh, dila be, be moskina edo be xerria. Kolektiboa esker um, beti fin, formakutza hainitz uh, egiten, uh, egiten ahalko duk eta

Da itzuli hori guzia egin ondotik, uh, zinez lanbide horiak konbentzitu eta horren dako etxaldean instalatu niz, Euskal Sehiekin, eta agian zure konbentzitu izan zirela gero.